Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta ongetorri egunez egun Iruin herriko hotxak eta zaratak saiora. Ekainako gehi dugu gaurko asteazkena. Eta gaur ez dugu elkarrizkatearik izango, baina oso eduki interesgarriak egunero ekartzen dizuegun moduan. Adibidez, Iruin herriko hotxetan, atzo kondestable jauregian Iruinean, tailer de kortxeaz abesbatzak kontzertua eskaini zuen, han egon ginen eta gero emitituko dugu. Eta gaur bukatzeko artearen ibilbidean, orain ikusgai dagoen Iruñeko gazteriaren etxean Afrikaren aurpegiak erakusketa ere eskainiko dizuegu, hori amaieran. Orain eman diezaiogun hasiera gaurko saioari, beti egiten dugun moduan gaurko efemeribeekin. Gaurko lehenengo efemeridea, 20. mendeko 20. hamarkadan gertatu zen. 1928. urtean, Espainian, Real Valladolid futbol taldea fundatu zen eta. Mende bereko 60. hamarkadara joango gara orain, 1971. urtean, Mexikon, El Chavo del Ocho telesail famatua estreinatu baitzen. Zenolako titularrak utzi dizkigun ekainaren 20ak asteazkenarekin. Udalak eta Nasubinsak hitzarmena sinatu dute etxe bizitza eskuratzearekin lotutako gai guztiei arreta eman aldera eta leihatila bakar batekin funtzionatuko duen bulegoa Iruña hirian sortzeko. Iruñeko udalak aurten 1,3 milioi euro etxe bizitza sozialetan inbertitzea aurreikusi egin du eta banku zein higiezinen agentzien esku dauden etxe bizitza hutsak zergapetzeko tasa bat ezartzea aztertzen ari da. 2014. urteko urtarriletik 28.241 lanpostu sortu dira. Nafarroako enpleguari buruzko txostenaren arabera, 2013az geroztik langabezia 141 jaitsi da. Altsasuko epaian akatsa eman zen. Hori dela eta Iñaki Abaden zigorra 10 urtetara jaitsi dute. Israeli berehala embargo militarra ezartzeko eta arekin mantendutako harreman diplomatikoak eteteko eskatzen duen nazioarteko kanpainarekin bat egin dute bai Nafarroako parlamentuak eta baita Iruñeko udalak ere. Europako indizearen arabera Nafarroako airearen kalitatea ona edo arras ona izan zen 2017. urtean. Presorik gabeko Sanferminak aldarrikatzeko deia luzatu egin du kalera-kalera dinamikak. Ekainaren 20ko egunkariak aztertuko ditugu orain, eta egunero egiten dugun moduan, Diario de Navarra egunkarira joko dugu lehenengo. Lerroburu nagusiak hau dio. Espainian jaiotza kopurua jaitsi egin da 1989. urteko mailara ailegatu arte. Azaleko argazkian Felipe de Borbón, Letizia Ortiz, Donald Trump eta Melania Trump etxe zuriaren atarian ageri dira, Trumpek Espainiara etorri nahi du izenburupean. Ea zer daukagun diarioen notizia zen. Lerroburu nagusian Barkosen adierazpen bat irakurri daiteke. Nafarroak Sánchezen gobernua baino 3 urte aurrerago doa politika sozial eta fiskalei dagokienez. Azaleko argazkian Texas estatuko etorkinendako zentru bat ikusi daiteke adin txikikoekin barnean. Izenburu honek laguntzen du irudia. Estatu batuen kontrako aldarria aur inmigranteak kaiolatzeagatik.
Nafarroako egunkariak alde batera utziko dugu eta Euskal Herria mailan Gara egunkarian hau daukagu. Lerroburu nagusian, Marlaskak kartzelako politika aldatu behar dela berretsi egin du. Azaleko argazkiak Baskonia eta Real Madriden arteko partiduaren momentu bat erakusten du. Azpian titular hau ipini dute. Baskoniaren agurra azkenengo laurdenean amore eman eta gero. Euskal Komunikabideen txanda, goazen berri agunkarira. Goian Lerroburu hau nabarmentzen da. Muga atarian migratzaileentzako zentroak jartzea aztertuko du Europak. Azaleko argazkian atzo Baskonia eta Real Madrilek jokatutako partiduaren momentu bat ikusi daiteke. Azpian titular hau jarri dute, Baskoniaren azkeneko jauzia. Alboko zutabean ezkerrean, aria natalean hau irakurri daiteke. Jaurlaritzak ontzat jo du beste espetxe politika bat egiteko asmoa. Horren azpian Borja Semper PP-ko bozeramailearen hitzak irakurri daitezke. Erabakitzeko eskubidean aurrera egiten bada, gizartea eta instituzioak zatituko dira, dudarik gabe. Kirolari dagokionez, Asier Garitano Realeko entrenatzailearen esaldi bat jarri dute. Denboraldi aurrea prestatzeko kanpoan ez dut topatu Zubieta baino leku hobeagorik. Bekaldean, Japoniak Kolombiari irabazi dio. Errusiak urrats handia egin du. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Iñaki Abaden zigorra 13 urtetik 10 urtera jaitsi dute akatsa zegoelako epaian. Eskuinean LGTBIQ+ bertso saioa gaur Agirre, Arregi, Alkaitza eta Majuelo. Beherago ezkerrean Israelekin harremana moztu dute Iruñeko udalak eta Nafarroako parlamentuak. Beherago eskuinean, etxebizitza eskuratzearekin lotutako gai guztientzat bulego bakarra. Bukatzeko ezkerrera bueltatuz, frankismoa goratzen zuten 87 ikur eta izendapen erretiratu dituzte udalek. Aste honetako agendarekin jarraituko dugu. Uztailaren 5era arte El Corte Inglesen kultur aretoan aurrek eginiko Sanferminetako kartelak erakusten duen erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan eta 7etan Nafarroako museoan bertsolarismoaren inguruko saioa eta hitzaldia eskainiko dira. Gaur arratsaldeko 7etan geldoki espazio kulturalean mai ingurua soberania alimentaria y desarrollo rural izenburupean. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30etan erraldoien txokoan Iruñean errezitaldia LGTBI bertso saioa doakoa. Gaur arratsaldeko 8:30etan Gaiarre antzokian musikal bat La Familia Adams. Prezioa jakiteko han bertan galdetu dezakezue edota Gaiarre antzokiaren webgunea bisitatu. Aldatu egiten baita leiatilan erosiz gero, aurdez aurretik erosiz gero edota lekuaren arabera. Bihar arratsaldeko 6etan geltoki espazio kulturalean aurrendako ekintza euskeraz eta gazteleraz. Ipuin kontalaria, libre. Bukatzeko bihar arratsaldeko 8:30etan erraldoien txokoan Iruñean kontzertua kantu eta hitza zikloaren barne eta Jen Bordasarren eskutik. Doakoa da baina goinbidapena behar da. Horretarako 7:30etatik aurrera arratsaldean erraldoien txokoan bertan doainik eskuratu daiteke txartel hori. Thank you.
Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Arratsaldean bero lainoak sortuko dira eta balitekean hemenka zaparrada trumoitzuren bat botatzea. Hego osagaiko haize ahula ibiliko da tarte biziekin. Temperatura maksimoak nabarmen edo asko igoko dira. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, arratsaldean pixkanaka be lainoak ugarituz joango dira eta eguna bukaeran zerua oso lainotsu geratuko da. Arratsaldean baliteke noizbehinka zaparrada trumoitzuren bat botatzea. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Eguerditik aurrera ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoak gutxi igoko dira eta maksimoak nahiko jaitsiko dira. Iruña herriko albisteekin. Eguesibarko berriak ikusiko ditugu lehenengo, eta Eguesibarren hau daukagu. Irailaren 14era arte liburutegiaren ordutegia aldatuko da. Goizeko 8:30etatik eguerdiko 14:30 arte egongo da irekita eta. Honez gain, abuztuaren 6tik 13ra bitarte instalazioak itxitak egonen dira. Eguesibarrekin jarraituz, bihar ekainaren 21ean arratsaldeko 6etan Oianburu aretoan Maria Sunlandarekin topaketa bat antolatu da. Inurrien hiztegia eleberriaren edo liburuaren inguruan arituko dira topaketa honetan, euskarazko saioa izango da eta parte hartu nahi duten guztiendako irekita egongo da. Eguesibar alde batera utziko dugu eta Etxaurirekin jarraituko dugu. Bestak direla eta ekainaren 21 eta 22an, baita irailaren 28an ere, osasun etxea itxita egongo da goizeetan. Hala ere, guardiako profesionalak izango dira, 112 telefonoaren bitartez arreta eskainiko dutenak. Ekainaren 23an Etxaurin txakurren identifikaziorako txipak eta amorruaren kontrako txertoak jarriko dira. Udalerriko urrengo herrietan egin ahalko da. Bidaurreta, Etxarri, Ziritza eta Etxauri. Argibide eta informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Etxaurirekin bukatzeko, 23an ere larunbaterekin, aste honetan San Juan suak ospatuko dira igerilekuetan. Ardoa, ura eta egurra banatuko dira dohainik. Iruñiko berrien txanda eta honekin bukatu egingo dugu Iruñerriko albisteak. Trinitario zen eraikitzen ari den trenaren parkea, trena eta bide berdeak ikertzeko zentrua proiektua interes publikotzat jo da. Ekimena ANAFEK, Nafarroako trenaren lagunen elkarteak alegia proposatutakoa da. Bestalde, irailaren batera arte Zibiboxeko espazioak espazioetan eskatu daiteke erabiltzeko datorren ikasturte osoan zehar jarduera edo ekintza ezberdinak burutzeko. Datorren kurtsoan gainera ordutegi zabalago bat izango du zentru honen sareak. San Francisco liburutegi publikoak besta antolatu du ostiralerako aste honetan, Biblifesta izenburupean. Bizilagun guztiei parte hartzeko gonbidapena luzatu egin du liburutegiak. Goizeko 10:00 hasiko da jaia gimkana literario batekin eta aurpegien margoketak ere egingo dira besteak beste. Errezitaldiak esate baterako ere eskainiko dira, batukada tailerrak, dantza emanaldiak eta bar. Biharko osteguna Iruñeko udalak hiriaren egoera gai nagusitzat izango duen eztabaida antolatu du. Prestatzen den 9ª izango da eta goizeko 9:30etan hasiko da. Webikoitza.pamplona.es webgunearen bitartez streamingean jarraitzeko aukera izango da. Redin eta Cruzat jauregiaren barnean berriztatze obrak egiteko esleipena onartu egin da. Lanak eraikina komunitatearendako zentru sozial eta kultural gisatzat egokitzeko egingo dira. Daniel eta Nina Kraso Fundazioak bere babesean dauden haur eskolak bisitatu ditu. Intia barkatu sozietatearen bidez sustatzen ditu zentru hauek.
Izan ere, ikastetxeek 20.000 euroko laguntza jaso dute hemengoak deritzon proiektua garatzeko, menu osasungarriak eta bertako produktuekin eginikoa. Elektrizista behar dira mutiloa behean, elektrizitate goi mailako titulazia eskatzen da. Kurrikulunak bidali manelsa@manelsa.com elbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen errelebo kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali lanpolsa@jasoikastola.net elbidera. Obretako arduraduna behar da Iruñan, arkitektura ikasketak eskatzen dira enpresaren aldeko kontratu egingo zaio. Kurrikulunak bidali naiara.cambra@randstad.es elbidera. Eraikuntzarako behoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, ekainaren 30ko arteko kontratu eginen zaio, interesatuak kurrikulunak igorri almazeneskiroz@gmail.com elbidera. Zahar-etxeko bi erizain behar dira Iruñan, erizaintza gradua eskatzen da oporrak ordezkatzeko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali, trabaja@soleraasistencial.es elbidera. Bi teknologi saltzaile laguntzaile behar dira Iruñan, telekomunikazio eta informatikako goi maila eskatzen da. Kurrikuluna bidali, rrhh.lamorea@es.fnac.com elbidera. Bingoko saltzailea behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicom.com elbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicom.com elbidera. Banatzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mariapeiro@magamar12.com elbidera. Fisiologia irakaslea behar da Iruñan, biokimikan espezializatu izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali info@birfirplus.es elbidera. Lau sorosle behar dira zizur nagusian, sorosle titulazioa eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@aqualur.es elbidera. Joku gelako arduraduna behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali satimas@hotmail.com elbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es elbidera. Xaloa Telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta lau hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donezteben.